eztabaidatuko zirriborroa hizkuntza politikari buruzkoa da. Eta, printzipio txosten horrek edo proposen horrek bi helburu dauzka, besteak beste. Bat izan ditzateke hizkuntza eskubideak bermatzea Nafarroa osoan, euskaldun herritar guztientzako. Eta gero beste izan litzake, orain arte Nafarroa gobernu aldetik erdenaren edo euskararen aurkako hizkuntza politika izan den hori, euskararen aldeko hizkuntza politika bihurtzea. Orduan, guk horretarako proposamen bat planteatu du, gaur hemen eztabaidatuko dena. Proposamen horretan badago elementu bat ezinbesteko eta oso oinarrizkoa, eta izango da euskararen lege berria egitea. Lege berri bat zonifikazio absurdurekin bukatzeko, ofizialtasuna Nafarroa osoan aldarrikatzeko eta onartzeko, eta pixkat bermea izango dena hizkuntza eskubideak herritar guztientzako bermatuak izan dituzte. Eta gero proposamen horretan, arlo batzuk ere identifikatu ditugu, eta gero arlo horietan nolabaiteko proposamenak eta neurriak planteatu. Neurri horien artean, 28 daude, hori izan ditzateke pixa bat hizkuntza politika berri horren ezturdura. Eta horien artean, ez ditutenak esango, baina esate baterako administrazioan planteatzen da herritar guztiek izan dezaten administrazioarekin euskaraz aritzeko eskubidea. Irakaskuntzan, euskara eta euskaraz ikasteko eskubide hori ere, aukera eta eskubidea izan da horretarako. Eta gero besteak beste izendatu ditugu, beste alor estrategikoak izan ditezken batzuk, esate baterako euskalduntza alfabetatzea, edo hedabideen esparrua, edo baita udalekiko harremana ere. Eta horietan guztietan ere planteatzen da, lehentasunezko edo arlo estrategiko gisa izendatzea, eta hobesten dena da, horietan hitzarmen politika bat. Bizkat egonkortasuna, finantziazioa, elkarlana eta laguntza ziurtatzeko.